Bai, bueno, azkenean ligan lehenengo partidan irabazten hastea oso garrantzitsua da. Ba, genekien oso lain zaila genuko laurretik eta bueno, taldea bikain egondu da partidu osoan. Barsaren aurka hiru puntuak lortzea, ba bueno, hasteko modu ezin hobea da eta bueno, oso pozik hasiera honegatik. Are pozik, poziago, ba, bueno, are kontenago taldea laguntzen dudalako eta beti egongo naiz Atletiken eta taldearen ba, laguntza alik eta laguntza gehien emateko. Eta bueno, ba, oso pozik nola joan den partidua eta gure liga hasiera. Sanaseko giroa beti ezin hobea izaten da, baina agia da ba, gaur lehenengo partidua izan da eta bueno, jendeak gogotsu hartu du lehenengo jardunaldi hau. Oso animotsu daude eta partido osoan zehar animatzen ego ibili dira eta asko lagundu digute. Gure oinarria izan beharko du, ez? Atletikek beti ba, hortan oinarritzen da, gure gazteak laguntzen digute urtero, konfiantza eman bartzaie, poliki juntz, bueno, ez da erresa hasieratikan lehenengo mailan ondo aritzea, baina oso ondo egondu dira eta bueno, asko lagunduko digute urte osoan zehar. Bueno, ba, beti horitzen zara izan dituzun entrenatzaile guztietaz, azkenean etorri nintzenetik lagundu didate lehenengo egunetik eta beraiei esker ere bai hemen nagoela, ba, azkenean beraiei lagundu didate asko eta beraiei esker nago hemen ere bai.